Berriz ere mila esker, eskondu beharko genikeen. Bai, zera, sigi sagaka bere zeldara bazijoan gero, aingeru irriñoak begitartea apaintzen ziola. Handik laster, haren urratzetarik abiatzen nintzen, energia atomikoz bitxik errendaduturik ni ere. Formakuntza egunetara joatean, hiri erdietako ostatuzko kalbarioak debekatuak zitzaizkigunean, alkoholaren menpeko espirituaren amore ematea bilatzen nuen. Anitz gauza balioz ikertzen genituen argatik. Makrameuten, zen egoten, G-puntuaren lokalizatzen, tindatzen, tantrak pairatzen, extraterrestren keinu hiperbolikoen irakurtzen, trikotatzen eta josten pastetxak adelatzen, elkarteen alde juridikoen sakontzen eta zergak ordaintzeko baliatzen, diruaren baztertzen, telegarraioaren eta DVD-aren teknikak ikertzen, guap erabiltzen, gorputz lesbiana aztertzen, self-defense saileko irakaspenak praktikatzen, goiztiriak filmatzen, txinatar medikuntzako jin eta janekin moldatzen, Bibliaz eta ekumenismoaz jabetzen eta zizken aurka borrokatzen besteak beste. Larun batean zentzen. Lasaitu nintzen eta sakarontzian hauts zegoen gazna zatiaren eskuratzeko tentazioa euki nuen. Garbitasuna lehen zela eta pentsatzea zein ez pentsatzea atxeratzea erabaki nuen. Bizitzako une bakoitza erio txiki ugari zazpiltzen zela eta zenbaitetan usteltzearen urrin zizkolatzuak azalean zintzilik genbiltzan. Artean argiki, lo eskasiz eta mafrundien nengoen, klas ontsa bizitzeko bidean.